vamos a continuar con la transformación urbana y sostenible que tanto bienestar nos ha traído. El fomento del empleo juvenil va a ser el eje central de nuestra política. Gaur egungo gizarte zerbitzuak babestuko dugu. Benetan garrantzitsua zer den argi daukagulako. Kirol azpiegitura berriak sustatuko dugu. Eta kultura arloan ere bai. Zorno txarra naz eta harrotasunez esaten dut, herrian bertan eta kanpoan ere bai. Know my voice, and I'll believe in grace and choice. And I know perhaps my heart is sparse, but I'll be born without a mask. Amorebieta Etxano necesita un gran equipo humano para seguir creciendo y mejorando. Like the city that nurtured my greed and my pride, I stretch my arms into the sky. I cry, Babel, Babel, look at me now. That the walls of my town, they come crumbling down. You ask where will we stand in the winds that will howl as all we see will slip into the clouds. Zornotza hasiarazi egingo dugu, zuekaz eta anontza.